Mundu osoan 6.000 hizkuntza baino gehiago daude. Euren egoera kontuan harturik 6 mailatan sailkatzen dira. Egoera onean, egoera ahulean, arriskuan, arrisku bizian, egoera kritikoan eta desagertzeko zorian. Euskara arriskuan dago. Izan ere, transmisioa eskolaren bidez egiten da. Gaur egun dekogun egoera aspalditik dator. Frankismoaren garaian, orain dela 50 urte, Frankok aginduta euskara debekatu egin zen. Eta horren ondorioz euskara eten zen, transmisioa eten egin zen. Hala ere, etxe batzuetan euskaraz mintzatzen jarraitu zuten, eta hori dela eta transmisio ahula eduki genuen. Geroago, 1978ko konstituzioan, gaztelania estatu osoan hezkuntza ofizial bihurtu zen. Baina, 1979ko estatutuan, gaztelaniaren eta euskararen garrantzia berdin egin zen eta bi hizkuntza ofizial bihurtu ziren. Azkeneko 20 urteotan, euskararen ezagutza hobetu egin da, eta elebidunen ehunekoa handitu egin da Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan. Iparraldean berriz, nerabeen artean, ehunekoa meki igo da. Egoera horren aurrean bi aukera ditugu. Errudun sentitu edo beste bati errua egotzi. Euskararen erabilera sustatzeko elebitasuna eskolaren bidea erabiltzen. 1992an hezkuntza sistema ereduak sortu ziren eta hauek dira: A eredua gaztelaniaz eta euskara ikasgaia da. B eredua euskara eta gaztelania. Eta D eredua euskaraz eta gaztelaniaz ikasgaia da. Gaur egun EAE gurasoen ehuneko 3 soilik matrikulatzen ditu bere seme-alabak A ereduan, beraz, elebitasuna da nagusi. D ereduaren helburua da euskaraz hitz egiteko gaitasuna hizkuntzaren jarrera egitea, baina helburu hori lortzeko zailtasun bat dago. Egoera formalean euskaraz mintzatzeko gai diren bitartean, egoera ez formalean eldara jotzen dute errazago egiten baitzaile. Eskolarekin harremana duten esparruetan, euskara hitz egitea barneratuta dugu. Klasean egindako bidezken arabera, idazkaritzan, liburutegian, irakasleekin, eskolaziekin eta abar, euskara erabiltzen dugu gehien bat, 70 inguru. Arlo ez akademikoan ostera, kafetegian, lagunekin, ikasteko geletan eta abar, erdera erabiltzen dugu sartu. Baina zergatik jotzen dugu erdarara? Sarri besteen gandik onartuak izango ez garen edo besteen aurrean ez gai agertuko garen beldurra dugu, eta horrek biziraupen mekanismoa jartzen du martxan. Berehala, erosotasun eremura itzuliz. Ahalmenak handitzeko aldiz, erosotasunaren mugak zeharkatu behar dira. Deserosotasunak baitakar hobekuntza. Gainera, euskaraz hitz egiteko ez da euskaldun perfektua izan behar. Hala ere, internetek diabestazioa bultzatu du, eta horren garapenean garrantzia handia izan du. Sare sozialak euskaldunak sortuz, Wikipedia euskaldunak sortuz eta euskararen domeinu.eus bultzatuz. Klaseko inkesten arabera, 91%ak WhatsAppeko taldeak bi hizkuntzak erabiltzen ditu komunikatzeko, eta 93% erdara erabiltzen du. Beraz, internetek euskara erabiltzeko aukera ematen duen arren ez du bere erabilera ziurtatzen. Biztanle orok bi hizkuntzak erabiltzeko eskubidea daukate, baina administrazio publikoan ofiziala den arren sektore publikoko zenbait esparrutako langileek ez dute euskara aukeratzen, eta ondorioz gure eskubidea ematen egiten dira. Hala ere, euskararekiko ditugu printzipioak kontrolatu nahi dugu, guri dagokigu gure eta balioak egunerokotasunean azaltzea eta ez hizkuntza. Sektoritatea gure printzipioetako bat da, ez ditugu gure asmoak alde batera utziak, norberaren hizkuntza alde batera uztea eta beti bestearena erabiltzea ez da eskuzabala izatea, literatura izatea baizik. 1996 urtean Bartzelonan, hizkuntza eskubidean deklarazio unibertsala sinatu zen. Boterea, ekonomia eta gizarte menpekotasunaren eraginez, hizkuntza eta kulturarenganako gizarte hurbilduak sortu ziren. Horregatik, besteak beste, ezezagunari erdaraz hitz egiten diogu. Aurreiritziei ez digute aurrera egiten laguntzen, eta gainera, gure buruaren gaineko konfiantza murriztu egiten dute. Gaur egun, euskararen aurrean bi iritzi nagusitu dira. Batzuk, euskararen bai instrumentala azpimarratzen dute. Euskara ez dela bizitzarako beharrezkoa. Azpimarratzekoa da profesionaltasuna eta euskara lotuta daudela, eta batak ez duela besteak egin. Beste batzuek aldiz, euskararen balioa nortasuna eraikitzeko beharrezkoa dela pentsatzen dute. Integritate printzipioa, ideiak, ekintzak eta balioak bat datozenean. Hau da, esan eta izan. Euskalduna gara eta euskaran hitz egin behar dugu. Euskal Herrian askok eta askok ez dute euskaraz hitz egiten, eta honako ikasteko ahaleginik ere ez dute egiten. Euskararekiko jarrera positiboa duten arren. Baina euskara arrisku egoeran egotearen errua haiena da? Ez! Askotan gizarte aldatu nahi da norbera aldatu aurretik, baina gogoratu behar dugu hizkuntza bat ez dela galtzen, ez dakitenek ikasten duen ez dutelako,
dakigunok erabiltzen ez dugulako baizik. Helburua? 375 egunez euskaraz bizitzea da! Eta honakoa pausuz pausu lortu behar dugu lagunduko dutenengana, gaitudengana hurbilduz. Konpromisoa hartu behar dugu euskaraz bizitzeko. Eta konpromiso hau zehatza, lorgarria, neurgarria eta garrantzitsua izan behar da. Denbora tarte mugatu batean lortu daitekena. Helburuak buruz lortzen dira. Laburbilduz! Ezina, ez egia!